Kaixo, bazenekien molekula batzuk eta horien elektroiek superbotereak sor ditzaketela, etor zaitez nirekin bidaia labur hontan eta erakutsiko dizkizut batzuk. Zatoz! Zuzaren ia guztia eta egunerokotasunean ikusi eta ikutzen duzun gehiengoa molekulez osatuta dago. Kimikariek garenok burutik pasatzen zaigun ia edozein molekula ikertu dezakegu, eta era honetan, hainbat norabidetan eman ditzakegu aurrera pausoak. Gure taldeari material magnetikoak interesatzen zaizkio bereziki, hau da, elektroi desparekatuak dituzten konposatuak. Oro har, molekulek euren elektroi guztiak erabiltzen dituzte lotura kimikoak sortzeko, baina kontu pixkatekin eta noski, kimika askorekin, lortu daiteke elektroi batzuk erabili gabe uztea. Modu honetan, molekulek superbotereak garatzen dituzte. Esaterako, molekula magnetiko batzuk korronte elektrikoa iragazi dezakete. Zer esan nahi du honek? Guk gure laborategian sintetizatzen ditugun molekulek elektroiak iragazi ditzaketela hauek duten oinarrizko propietate baten baitan, hots, espina. Zertarako balio dezake honek? Beste hainbat aplikazioen artean, energia iturri diren erregai fosilak ordezka ditzakeen hidrogenoa sortzeko. Ez hori bakarrik, ezagutzen dituzue lantanidoak, taula periodikoan aparte xamar dauden elementu arraro horiek. Horiek ere elektroi pila dituzte eta baita eskaintzeko propietate ugari ere. Konposatu batzuek memoria efektua dute, izan ere, nondik datozen gogoratzeko gai dira, eta ondorioz, informazio digitala biltegiratzeko edo konputazio kuantikoan erabiltzeko baliagarriak izan daitezke. Eta azkenik, koloreak, zein politak koloreak eta argiak. Elektroiek maite dute mugitu eta dantza egitea, eta musika aproposa jartzen zaienean, hau da, uin luzera, kolore guztietako argia igorri dezakete konposatuen konposizioa zertxobait aldatuz. Hau da gaur egungo telebista berrietan erabiltzen den teknologia esaterako. Ikusi duzun bezala, molekulek eta hauen elektroiek propietate pila eskaini ditzakete. Mila esker zure bisitagatik eta espero dugu gurekin zertxobait gehiago ikasi izana. Ez itzazu galdu prest ditugun gainerako bideo eta gaiak. Hurren arte!